lehenengo egunak zailak izan zian, baina, bueno, azkenin ez garelako gelditzu. Zatik izan da, hori, gertatu zana, eta klasia egun bertan, eta hurrenguak, eta hor hasi gara borobila barrun sartuta, eta ez gara gelditzu, eta hori lagundu gaitu bastante, hori, sin más, ondo pasatzea, bueno. Gauza txarra bada barrin, baina... Arrura, baina, bueno, hor egotea nahiko ondo. Más o menos gertatu da, que azkenin ni gelditzu naiz como erakasle bakar bezala, eta, bueno, bai manukin bere egunin hitz egin dula, gustatuko zitzaidala, karo, baina azkenik hain bizkor izango zala, baina egun batin hau hartzi, klasiak ematia, eta, bueno, nire hasi nintzen berari esker legutxon klasiak ematen, pizkatik juteko ikasten eta martxia hartzen eta nosek, eta, bueno, egun batin hona torriko naiz, eta bengongo da. Baina zauan itxeita, baina jokan ezauan martxan. Zan da un poco bapate, zan da. Korrika! Laga dugu... Hau laga dugu, ume hau guztio, eta gero laga dugu, hori, Eibarren judoko afizio oso handixa, umeen hartin, eta aldu batzun hartin bebai. Eta azkenin laga duguna, honi gogokin egoteko, gogokin egiteko gauzak, baina ez judoan bakarrik edo zein gauzan. Berazakan gogoa daneako. Klasien kontu eta klubaren filosofi eta hori dana berri mantendu. Azkenin, herriko kluba, txikiena garrantzitsuna, beraiek afizio hartzeko kirola egitea eta pixka balore batzuk barneratzea eta olakuk, eta baina, heldu bai nahi bade, badakate aukera, baina garrantzitsuna hemen da umiei sartzia horre... Bai, afizin hori da. Kaunta eta misakin bai, gehiago badatoz, beti idea ongiotu horri, baina eukiko dituen arazuk hartzeko, baina bai, bitaldiz dauz oso politxak, beteta, gainera hain mutilak bere neska bai, osea, deretain naztauta, eta helduen taldea bai bastante kopurua, osea, kopuru hondisa dakau. Bakoitzak jartzen du bere neurrixa, zertzik azkenin ez dago kirolari profesionalen bila, orduan bakarrik hori ohitura hartzea, kirola egitea, ohitura hartzea balore batzuk barneratzeko, eta hori da garrantzitsuna. Eta gero ja helduk bilakatzen diranean, nahi bade kompetizioa eta zer superpro zalozea, adelante. Baina adin hauetan da gogukin etortzia bakarrik. Ni txiki izan nintzanen, haue bezalako nintzanen, etorri nintzen Antxinako lokalera, beste lokalera. Han hasi nintzen, baina egiten dut karate. Pero laganun, bere momentun, askoak egiten duguna. Kirola hasi, laga, eta bueno, ja helduz, torri nintzen berriro galdetzea, eta ja saken bakarri judo zaitxe, bueno, ja jubilauta zauan, eta afizio bezala sakan kluba, eta bueno. Eta esan zestan Maribik, esan zestan, proba el judo, eta no seke, bueno, nekaraten egitean etorren, baina, bueno, probauko hot. Probau nun, eta, bueno, gaur, hemen gauz elkarrik eta egiten, hori da. Ez dakit izan judoa, kalamua, hemen zauan familia edo bi gauza batera. Baina lehen egunetik oso ondo sentitzen nien. Lagunak egin duen super askar, eta gero hori, azkenin ikustia umiei nola ematen genuen gu klasi, zatxik azkenin judoa dakak, bai, eta hau irakasle bat, baina beti, taldekin hartin, zu baino gehiago dakinak, zure erakusten dizu, eta gero zuk errenguari, eta hor daukate bat bezala, danon hartin egiten dugu judoaren transmisioa, eta hau daka zeu zer berezit. Ez que ez da kirola da, ez dakit zeinek esan zuen bere gunin, baina queda un deporte individual, pero que se entrena en equipo. Eta azkenin behar dugu kideak, eta bai beste klubeko eta kompetizioetara joeten garenin, eta behar ditu bestio bai, hobetzeko.